ELA eta LABek Eusko Jaurlaritza salatzen dugu Euskal Gehiengo Sindikalak zapuztu nahi dituelako. ELA eta LABek Angel Toña sailburuaren dimisioa eskatzen dugu. ELA eta LABek Eusko Jaurlaritzak elkarrizketa sozialerako mailari zuzendutako proposamen baten berri izan dugu, bide ez ofizialetatik. Jaurlaritza maila horretako partaidea da, Confebask, Comisiones eta UGTrekin batera. Testuan jasotzen denaz, guk ondoko konklusioak ateratzen ditugu. Bata, elkarrizketa sozialerako maila bidaltzen den idatzian, gutxiengo sindikalarekin akordioak egitea eta orokortzea proposatzen da. Bide hau proposatzen dute, negoziazio kolektiboa zuzentzen duten joko arau demokratikoen alternatiba bezala. Hau da idatzian esaten dena. Gazteleraz jaso dugu, ez daukagulako euskerazko testorik, beraz jatorrizko testoa errespetatuz. Las circunstancias que actualmente rodean a la negociación colectiva en Euskadi están impidiendo, en muchos casos, la suscripción de convenios de eficacia general, lo que en ocasiones puede constituir, en opinión de los firmantes del presente acuerdo, una perversión de la propia negociación sectorial. Ante tales circunstancias, puede resultar adecuado suscribir convenios de eficacia limitada. Negoziazio kolektiboan bizi den egoera hitz egiten dutenean gehiengo sindikalaz ari dira. Lan eskubideekin eta eskubide sozialekin konpromiso argiak dituen gehiengo sindikalaz hain zuzen ere. Ez ditugu lan erreformak onartzen. Ez da Confebaskek erreforma hoiekin egin nahi duen aplikazioa ere. Hortan dago gehiengo sindikala. Langileen 59,20% ordezkatzen duen gehiengoa 29,74% ordezkatzen duen gutxiengoaren aurrean. Jokamolde honekin, Jaurlaritzak argi erakusten du euskal langileek modu demokratikoan hautatu duten ordezkaritza baztertzeko eta ukatzeko borondatea duela. ELA eta LABek gogora ekarri nahi dugu Confebask, ELA eta LABeri sindikatu izaera kentzen saiatu zela. Iniziatiba hau horren segida da. Saiakera hura ezen aurrera atera, baina nolako patronala dugun ikusteko balio izan zuen. Jaurlaritzak, Confebask elkarrizketa sozialeko maila deitzen dioten horretan mantendu zuen. Asmo horren berri izan arren, ezer gertatu ez balitz bezala. Bistakoa da Jaurlaritzak proposatzen duen bide honek patronala egoera ezin hobean utziko lukeela negoziazio kolektiboan. Gehiengoei muzin egiteko arazorik gabe, bere mintzakideak aukeratu ahal izango ditu akordio eroso eta merkeak egiteko langile klasea pobretzea beste helbururikan ez duen bidean aurrera eginez. Jaurlaritzak, Confebaskek, Comisiones eta UGTek konpartitzen duten marko hau eta ELA eta LABek defendatzen dugun lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal markoa batera ezinak dira. Ez dira bateragarriak mai honetan euskal langileen klasearen lan eta bizi baldintzak hobetuko dituzten aldarrikapenak baztertzen direlako. Eta ezin dira bateragarriak izan joko arau demokratikoak urratzen dituelako. Ez dago euskal esparrurik, eduki sozialik ez badago. Ez dago euskal esparrurik, joko arauak demokratikoak ez badira. ELA eta LABek Eusko Jaurlaritza salatzen dugu argi eta garbi egiten duelako patronalaren interesen alde eta euskal langileen erabakiak gutxiesten dituelako. Guzti honegatik eta Jaurlaritzak egiten duen proposamenaren larritasuna ikusita, ELA eta LABek Toña jaunaren dimisioa eskatzen dugu.